Hausnarketa hauek euren artean egiten daudi, ez, maizuen edo irakasleen laguntzekin gidatuta, baina oso garrantzitsua da hausnarketa horiek egiteko espazioak ez dakit, euren esku jarri, eta gero lotuko neuke baita ere eskidetzarako programekin, ez, eskoletan lantzen direzen eskidetza programa horietan, helburua da eurek ulertzea, euren arteko harremanak autonomian, berdintasunean, oinarrituta, errespetuan, oinarrituta egon behar direla, ez? Eta gauza guzti horiek lantzen dira, baina nik esango nuke emakumeen kontrako indarkeria egiturazko arazo bat dela, danok dakigu, erroan berdintasun eza dela, eta honek eskatzen dauela egunero eta etengabe lana egitea arlo desberdinetatik, bakoitzak gure erabaki esparru horretan, ez da?